18 errepidean, Mendesa eta Ondarru artean errepideak erabat itxita jarraituko du eta herritarrak bakarrik sar daitezke apirilaren 28ko arratsaldeko 6 arte. Hala ere, gogoratu informazio gehiago uneoro bizkaia.eus atarian. Sirena hotxak Gernika gelditu du laurak laurden gutxi. Taun, 4 minutuz sirenak jo du herri osoan. 86 urte bete dira Gernika bombardeatu zutenetik. 1936ko gerrako gertakari nagusitako bat izan zen Gernika lumoko bombardaketa. 1937ko aprilaren 26an Alemaniako Kondor legioak eta Italiako aviazione legionarioak Bizkaiko herri hori bombardeatu zuten merkatu. Egun batean, eraikinen 95% suntsitu zituzten osorik eta beste asko kaltetu. Iaz bidali zuen lehenengoz ordezkaria Espainiako gobernuak eta lehenengoz ere gaitzetsi egin zuen bombardaketa. Aurten, Felix Bolaños Espainiako presidentetzarako eta Memoria Demokratikorako ministroa joan da oroimen ekitaldietara. Gabon, Gernika Lumo izango da Espainiako Memoria Demokratikoaren legeak aurreikusten dituen memoria lekuetatik lehena. Arratsaldean jakinarazi du erabakia Felix Bolaños Espainiako presidentetzarako eta Memoria Demokratikorako ministroak zaioko kanposantuan 1937ko aprilaren 26ko biktimak oroitu aurretik. Inigo Urkullu EAeko lehendakariak ordea esan du justizia errestauratiboko keinuren bat dagoela oraindik egiteke. Urteurrena ospatzeko lore eskaintza egin dute hilerrian eta bertan izan dira Inigo Urkullu lehendakaria eta Felix Bolaños Espainiako gobernuko presidentzia eta Memoria Demokratikoko ministroa besteak beste. Gernika Lumo izango da beraz Espainiako Memoria Demokratikoaren legeak aurreikusten dituen memoria lekuetatik lehena. Lugar de memoria que vamos a declarar conforme a la nueva ley de memoria democrática va a ser Gernika. Y es Gernika porque fue el primer lugar donde se produjo un bombardeo indiscriminado a la población civil, donde murieron cientos de inocentes a manos de los nazis, de los fascistas, de los golpistas. En recuerdo a todos ellos, desde el Gobierno de España les queremos decir que su memoria sigue hoy presente, que nuestra democracia es hoy también resultado de su memoria, de su reconocimiento, de su recuerdo a todas esas personas de Gernika y alrededores que perdieron la vida en el año 37, hace 86 años. Geroago sakonduko dugu gai horretan, lehenago baina baditugu bestelako lerroburu batzuk. Izan ere atzo hezkuntza akordiotik urtebete pasatxo igarota eta zenbait eztabaidaren ostean, Eusko Jaurlaritzak Gobernu Kontseiluan onartu zuen hezkuntza lege aurreproiektua. Irailean ezagutarazi zuten lehen zirriborroa eta arrabotsa eragin zuten zenbait gaik, batez ere euskarari, segregazioari eta sare publikoaren eta itunpekoaren presentziari lotutakoek. Hezkuntza lege proiektuaren helburu nagusia da Euskadiko ikasleen ahalik eta hezkuntzarik onena eskaintzea. Kalitatezko hezkuntza, integratzailea, aukera berdintasuna eskaintzen duena, euskalduna, eskola publikoa funtsezko zutabe duena eta berrikuntzaren aldeko apostu sendoa egiten duena. Egungo erronkei erantzuna emango dien testu berri bat, baina begirada etorkizunean jarria izango duena. Gero eta prestatuago eta kohesionatuago dagoen gizarte baterantz aurrera egiteko beharrezko tresnak eskiniko dizkigun testua. Sebas Etxaniz euskal presoa baldintzapean aske utzi dute 20 urte eta erdi espetxealdian eman ostean. Etxerat elkarteak jakinarazi du. 80 urte beteko ditu aurten eta EPP-ko kiderik helduena da. 2019an bete zituen zigorraren
3 laurdenak eta Etxanizi 2020ko uztailean eman zioten 3. gradua. Bilabonako espetxetik Martutenekora leku aldatu zuten eta horren aurretik hainbatetan ukatu zioten 3. gradua baimenik ez zuelako izan. Aldi berean, baimenak ukatu izan zizkioten 3. graduan ez zegoela argudiatuta. Eta azaroan Espainian hitzarmen berri bat erregistratu zen, sukaldaritza modernoko markak izenekoa eta patronalak jatetxe-kate handietan eta haien frankizietan aplikatu nahi du ostalaritzako hitzarmenaren ordez. Horrek, beste murrizketa batzuen artean 40 inguruko soldata murrizketa dakar, hori salatzeko protestak egin dituzte gaur hegoaldeko hiriburuetan. Eskatzen duguna da, hemen lan egiten badozu, hemengo lan baldintzak aplikatzea, hori da Bizkaiko hitzarmena aplikatzea, eta ez estatu mailako hitzarmen bat sinatuta komisione sujete eta fetikorekin. Ulertzen dugu patronala gure dauena egin da hemengo langileen lan baldintzak prekarizatu alba da gehiago, elak da zigak, hitzarmen hori inpugnatu egin dugu, gaur dekogu epaiketa audientzia nazionalean eta 4 herrialdetan, Euskal Herriko 4 herrialdetan kontzentra bat egin dugu. Orduan gure dugune da hemengo langileen lan baldintzak bermatzea. EITB Kiurretan zuen egoitzan Osakidetzarako biltegi zentralizatu bat martxan jartzeko eta esku pribatuetan uzteko egitasmoa bertan behera uzteko eskatu dioelak Lakuako gobernuari. Sindikatu honek azaldu duenez, duela 20 egun eskas jaso zuten 2026tik aurrera martxan egongo den egitasmo horren berri. Salatu dute, ohi bezala Osakidetza erabateko opakotasunez ari dela proiektu hori garatzen eta gaur egun arte ez duela horri buruzko informaziorik igorri. Eta kulturan Arantxa Urreta Bizkaia idazleari emango dio 111 Akademiak urteko saria. Ongietorriak gurean gaur gaueko albistegira. Gaurkoan, Gernikako bombardaketaren 86. urteurrena izpide, ordezkari politikoen adierazpen Gernikako bombardaketaren urtemugaren inguruko egitarau zabala egin dute. Gernika! Izan arren, zaurituak, bere jaioterik ekorrun, gogora esan, aldarte moskun, Gernikalea, bombaketatua, aritzarrak, soiek dirau, da iztezau, usteltzen egon, gaur bat batzuen ikusten, Gernika, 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 geure buruak, datzara, zinamako gerrak, emagoka, ingresak Palestina, sortu zuten, buka, ezinezko guda, gaur dakizan ikukarian, Dios bomba Palestina recain, gaur dakizan ikukarian, Dios bomba Palestina recain. Libertad, la revolución, 90 más despegarle.
Gernika Lumo izango da Espainiako Memoria Demokratikoaren legeak aurreikusten dituen memoria lekuetatik lehena. Arratsaldean jakinarazi du erabakia Feliz Bolaños Espainiako presidentetzarako eta Memoria Demokratikorako ministroak zaioko kanposantuan 1937ko aprilaren 26ko biktimak oroitu aurretik. Izan ere, Gernikako bombardaketaren urteurrena bete da gaur eta sarraskiura gogoratzeko ekitaldia baliatu du Bolañosek iragarpen hori egiteko. Lehenengo bidez, Espainiako gobernuak ministro bat igorri du bombardaketaren biktimak omentzera. Tartean, Iñigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak eskertu egin du ministroa omenaldira joatea, baina egindako mina aitortzeko eskatu dio estatuari. El gobierno de España ha decidido que el primer lugar de memoria que vamos a declarar conforme a la nueva ley de memoria democrática va a ser Gernika. Y es Gernika porque fue el primer lugar donde se produjo un bombardeo indiscriminado a la población civil, donde murieron cientos de inocentes a manos de los nazis, de los fascistas, de los golpistas. En recuerdo a todos ellos, desde el Gobierno de España les queremos decir que su memoria sigue hoy presente, que nuestra democracia es hoy también resultado de su memoria, de su reconocimiento, de su recuerdo a todas esas personas de Gernika y alrededores que perdieron la vida en el año 37, hace 86 años. Urrats positiboa da, zalantzarik gabe. Baina, arraroa zirudien, 8 hamarkada baino gehiago eta 55 urte baino gehiago behar izatea demokraziaren garaian lehen urrats hori emateko. Populazio zibilaren aurkako eraso horiek ez ziren inoiz ere gertatu behar, eta estatu demokratiko bati dagokio eta bere gain hartu behar du errekonozimendu hori. Gernikako bombardaketaren urteurrenean EH Bilduk ekitaldia egin du gaur arratsaldean Bizkaiko herrian. Gaur, Gernikak historian bizi izan duen egunik tristeena gogoratzen ari gara. Gaur 86 urte, indar fasistek hainbat bizitza suntsitu eta gure herria eraitsi egin zuten. Gaur arratsaldeko 4etan sirena hotsak entzun ditudanean, berriro ere herri baten mina eta herri baten suntsitzea sentitu dut. Izan ere duela 86 urte Gernika bombardatu zuten, baina Gernika bakarrik ez, herri oso bat, Euskal Herria eta hizkuntza bat eta kultura bat suntsitu nahi izan zuten. Baina errauts haietatik eta min hartatik herri honek, Gernikak, herri honek, Euskal Herriak jakin izan zuen altxatzen, eta jakin izan du altxatzen. Gernika bizirik kantaren bideoklipa aurkeztu du Gernika memoriaren lekuko elkarteak. Bideoaren bitartez, sarraskiaren biktima komentzea eta Gernikak bizirik dirauela gogoraraztea da elkartearen asmo nagusia. Eta gai zaldatuta hezkuntza akordiotik urtebete pasatxu igarota, eta beste zenbait eztabaidaren ostean atzo Eusko Jaurlaritzak Gobernu Kontseiluan onartu zuen hezkuntza lege proiektua. Irailean ezagutarazi zuten lehen zirriborroa eta arrabotsa eragin zuten zenbait gaik, batez ere euskarari, segregazioari eta sare publikoaren eta itunpekoaren presentziari lotutakoek.
Eusko Jaurlaritzak hezkuntza legearen aurre proiektua akordiotik urtebete igarota eta zenbait eztabaidaren ostean onartu du. 2022ko irailean ezagutarazi zuen lehen zirriborroa eta zenbait erreakzio azaldu ziren, batez ere euskarari, segregazioari eta sare publikoaren eta itunpekoaren presentziari lotutakoak. Aste honetan aurrera eraman duten testuak zenbait aldaketa biltzen ditu. Orain tramiteekin hasi behar dalakoa, baina sailburuak ez du argitu legegintzaldi honetan onartuko ote duten. Entzute eta eztabaida prozesu mamitsu bati amaiera eman diogu. Orain, legebiltzarraren analisi eta eztabaida egiteko unea iritsi da. Euskadik lege gaurkotu bat izan dezan, modernoa eta guztion zerbitzura egongo dena. Euskarari dagokionez lehenengo zirriborroan bezala lege proiektuak ez du aipatzen murgiltze eredua, ezta ereduen sistema gainditu dutenik ere. Egungo hizkuntzak mantenduko dituztela adierazi du Jokin Bildarratzek. Azaldu duenez, 3 eredu indarrean daude eta 3 izaten jarraituko dute. Bestalde, derrigorrezko bigarren hezkuntza amaitzerako ikasleek B2 maila lortu beharko dute euskaraz eta gaztelaniaz, eta ikastetxeetako irakasleek aztertuko dute. Horrekin batera, ikastetxe bakoitzak hizkuntza proiektu bat izan beharko du. Azkenik testuak dioenez, euskararen hizkuntzen ikaskuntzarako institutua sortuko da. Bestalde, legeak adierazten duenez, titulartasun publikoko eta pribatuko ikastetxeak badaude, eta azken horiek ituntzeko aukera dute. Azkenik doakotasuna balioan jartzen du. Izan ere, azpimarratzen du hezkuntza administrazioak baliabide publikoak jarri behar dituela. Derrigorrezko ikasketak eta doakotzat jotako ikasketak benetan doainik izateko. Horrekin batera, adierazten duenez, ezin izango dute kuotarik kobratu, ez dela ez dute funts publikorik jasoko. Hezkuntza eragileek, sindikatuek eta alderdiek hezkuntza legearen proiektuaren lehenengo balorazioa egin dute. Kontseiluak esaterako hobekuntzak sartu behar direla azpimarratu du. EH Bilduk ordea balorazio positiboa egin du. Azken urte honetan hezkuntza arloko eragileek eta sindikatuek parte hartu dute eta orain azken testua ezagututa balorazioak egin dituzte. Euskalgintzaren Kontseiluak balorazio orokorra egin du eta kritikatu duenez, aurre proiektuak ez ditu jaso hezkuntza komunitatearen gehiengoak eta sindikatuek euskararen inguruan egindako eskaera nagusiak. Besteak beste azpimarratzen du, 2 hizkuntza ofizialak menderatzea bermatzea helburu gisa zehazten zela eta orain aurre proiektuak bermatu hitza baino sustatu hitza erabili du. Kontseiluak dioenez zehaztasun falta dago eta hobekuntzak behar ditu. Lege honek euskararen aldeko zehaztasun gehiago behar du. Legeak euskara gehiago behar du. Bestalde, sindikatuei dagokienez, elak behin-behineko balorazioa egin du. Sindikatuak dioenez legean azaleko aldaketa batzuk besterik ez dira egin, eta gaur egungo sistemaren betikotzea bilatzen du. Komisiones Obreras aurre proiektuaren aurka azaldu da. Eskola publikoaren kontrako mehatxu bat dela dio. Esteila sindikatuak berri salatu du legea hezkuntza komunitatea kontuan hartu gabe egin dela. Horrekin batera adierazi du segregazioaren aurka ez duela pauso zehatzik eman, dokumentuak ez baituela zehazten itun unibertsala mugatzeko baldintzarik izango den, eta euskarari dagokionez ez dagoela aldaketarik. Labek ordea dioenez legeak sindikatuaren ekarpen batzuk onartu ostean, testua hobetzeko eragiten jarraituko du. Azkenik alderdiek euren balorazioa ere egin dute. Sinatzaileak izan da, akordioarenak eta ezagutzea horretik onartuko den testua kezkagarria da. Aukera historiko baten aurrean gaudela euskal hezkuntzaren eraikuntzan jauzi bat emateko. PSEek oraindik zuzendu beharrekoak daudela esan du. Elkarrekin Podemos adierazi du kezkagarria iruditzen zaiola oraindik testua ez ezagutzea. Ta azkenik EH Bilduk balorazio positiboa egin du. Elkarrekin Podemosek osoko zuzenketa aurkeztu dio hezkuntza legearen proiektuari. Salatu duenez, Jaurlaritzaren testuak ez du iaz gehiengo zabalez onartutako hezkuntza ituna errespetatzen. Era berean, PSEek kritikatu du hezkuntza legearen proiektuak ez diela ezarritako helburuei erantzuten.
erantzukizunagatik baita ere esan behar dugu osoko zuzenketa bat aurkeztuko dugula lege honen aurrean. Eskatzen diogu gobernuari berriz ere lan egitea. Gobernuak erantzunkizuna dauka ona ekartzeko behardan moduko fundamentuzko lege proiektu bat. Hitzarmena errespetatuko duen proiektu bat. Eta proiektuak honek ez du hitzarmena errespetatzen, ez da fundamentuzko testu bat eta ezin dio parlamentuari eman horrelako ondatuta eta oinarriak ustelduta dauzkan testu batean. Argi eta garbi daukagu gauza batzuekin ez gaudela oso ados edo gure erreserbak ditugula, gure ustez oso beharrezkoa da lege hau, berdintasunerantz joateko eta baita ere gure ikasleak alden eta einen emaitza gobiagoak eukiteko. Guretako oso garrantzitsua da, horregatik ez dugu oztopatu lege honen onarpena gobernu kontseiluan eta orain parlamentuan Eusko Legebiltzarrean tramitazioarekin uste dugu hori zuzentzeko aukeri eukiko degula. Maiatzaren lehena langileak kolpatzen dituen egiturazko krisi betean helduko da. Izan ere, beharginen bizi kalitatea okertzen ari den bitartean kapitalak irabaziak metatzen jarraitzen dituela salatu dute sindikatuek eta testuinguru horretan langileen nazioarteko egunean kalerateratzeko deia egin dute sindikatuek greba eta borrokaren garrantzia aldarrikatzeko. Maiatzaren lehena, langileak kolpatzen dituen egiturazko krisi betean helduko da. Izan ere, langileen bizi kalitatea okertzen ari dela salatu dute sindikatuek. Krisi ekonomiko eta soziala, zaintza krisia, larrialdi krisia, guzti horiek bata bestearen atzetik eta langileen, herritarren bizi baldintzak okertzen, kaskartzen ari dira. Gora egin du gainera egoera zaurgarrian eta pobrezian dauden herritarren kopuruak. Eta bien bitartean kapitalak irabaziak metatzen jarraitzen ditu. Langileak desjabetzen direnean enpresen irabaziak, banketzenak, zaintzarekin negozio egiten duten enpresenak, edo likagai banaketa kate handienak gora doazela ohartarazi dute. Gure gobernuen inakzioa eta bestetik blokeo patronala. Patronalak oztopatzen ditu gaur hitzarmenen negoziazioa. Era berean, M-bata soldaten eta pentsionaldeko defentsan murgilduta dator. Eta testuinguru horretan soldatak igotzeko, prezioak jaisteko eta aberastasuna banatzeko neurriak lortzeko antolakuntza, greba eta borroka sindikalaren garrantzia nabarmendu dute sindikatuek. Zere, azpimarratu nahi dugulako borroka sindikalaren eta grebaren balioa. Borroka sindikala eta greba lotuta daudelako lorpenekin. Ez dagoela eraldaketarik patronala eta instituzioak horretara behartu gabe. Ez dagoela eraldaketarik konfrontaziorik gabe, aktibazio sozialik gabe. Euskal sindikatuek bakoitzak beraletik deitu dituzte langileen nazioarteko eguneko protestak. Elak borrokan irabazteko lopean mobilizazioak egingo ditu Iruñan eta Bilbon. Labek berriz 8 protesta antolatu ditu. Baionan, Bilbon, Donostian, Gasteizen, Iruñan, Maulen, Eibarren eta Duteran. Egiteko beste modu bat lopean. Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek baina manifestazio bateratuak iragarri dituzte. Eta soldatak igo, prezioak jaitsi irabaziak banatu goiburupean kaleraterako dira Iruña, Bilbo, Donosti eta Gasteizen. Bestalde, zeretek arrazoi ugari ditugu lelopean protestak antolatu ditu Bilbo, Barakaldo, Donostia, Iruña eta Gasteizen. Bada maiatzaren lehenean, kaleak betetzeko deia gendote aldaketa baten behar aldarrikatzeko eta egoeren erantzule diren patronal eta gobernuei seinalatzeko. Beasaingo Indar enpresako langileek mobilizazioekin jarraituko dute, 2 greba egun deitu dituzte hilaren 27an eta maiatzaren 4an. Ostegunean, Zamudioko egoitzara joango dira bertan elkarretaratzea egiteko. Maia blokeauta daola, 2 gai konkretutan, KPIa
KPIa ez digute bermatzen, da bestea da, enplegu politikan ez digutela gure minimoak, o ez dituzela minimoak bermatzen. Elak eskatu du sukaldaritza marken estatuko hitzarmen berria baliogabetzeko ostalaritzako hitzarmen probintzialak ez aplikatzeko iruzur gisa sortu dutelako. Azaroan erregistratutako itun horrek beste murrizketa batzuen artean 40% inguruko soldata murrizketa dakarrela salatu duelak. Eskatzen duguna da, hemen lan egiten badozu, hemengo lan baldintzak aplikatzea. Eta ez estatu mailako hitzarmen bat sinatuta komisiones UGT eta FETIKorekin. Ulertzen dugu patronala gure dauena da, hemengo langileen lan baldintzak prekarizatu alba da gehiago. Elak da zigak, hitzarmen hori inpugnatu egin dugu, epaiketa, audientzia nazionalean eta 4 herrialdetan, Euskal Herriko 4 herrialdetan, kontzentra bat egin dugu. Orduan gure dugune da, hemengo langileen lan baldintzak da bermatzea. Ja lan erreforman jasotzen dute orduak eta soldatak probintzialak kontrolau hitzen dauela, eta ez estatalak. Orduen, hitzarmen probintziala ez aplikatzeko asmatu egin dute hitzarmen barri bat. Gure lan baldintzak ez aplikatzeko. Guk bere momentuan negoziazio mai hori inpugnatu genuen, baina beste sindikatu batzuk ez zuten erabaki bardine hartu. Orduen, euren konplizidadeaz, azkenean sinatu egin zen azaroan hitzarmen estatal hau. Amaitu berri diren San Telmo jaietan izandako 3 eraso matxista salatzeko elkarretaratzea egin dute Zumaian. Asteartean egin zuten elkarretaratzea arratsaldez Saregileen plazan. Herritarrez gain, Zumaiako alderdi politikoetako ordezkariak ere gerturatu ziren ekitaldira. Lehen ostiralean, gizon bat kanporatu behar izan genuen txosnagunetik. Ozen eta argi azaldu genuen txosnaguneak espazio azkea izan behar zuela. Baina hala ere, gizon bati sarrera ukatu behar izan zitzaion, emakume batzuekin izan zuen jarrera babosoagatik. Beste biak, bigarren asteburuko larun batean gertatu ziren. Batetik, bi gizonezkok emakume bati ukituak eta etengabeko irainlizunak egin zizkioten. Emakumeak bakean usteko eta bertatik joateko behin eta berriz azpimarratu zien arren. Bi kasuotan txosnaguneko protokolo feminista aktibatu zen. Azkenik, Saregileen plazan kokatutako karpa moreari esker, jakin izan dugu bi gizonezkok taberna baten eraso homofobo bat salatzera joan zirela. Si, mejor si os vais, maricones no, bezalako irainak jasan zituzten. 3 adibideok jakin ahal izan ditugunak dira, baina badakigu beste hainbeste isilpean eta salaketarik gabe gertatu direla. Mireia Saiz, osasungintza publikoaren aldeko herri plataformetako bozeramailea elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika Telebistan. Saizek pasaden asteburuko mobilizazioen balorazio positiboa egin du eta nabarmendu du 70 eragile eta milaka pertsonak bat egin zutela manifestazioarekin. Balorazio positiboa egiten dugu, 70 eragile sozial, sindikar, auzotar, ekologista, feminista atxikitu ziren manifestazioetara, oso garrantzitsua izan da, baita ere 1000 eta 1000 herritar, osasungintza publikoaren defentsan ez da, balorazioa positiboa da. Salatu du osasungintzaren egoera ez dela ona eta ohituta daudela Gotzone Sagardui sailburuaren gezurretara eta manipulazioetara. Horren erakuslea aipatu ditu osasun zentroetan gertatzen diren hainbat egoera. Ohituta gaude Gotzone Sagarduiren gezurretara eta ohituta gaude egiten duten manipulazioa
manipulazioara, ezta? Gotxone Sagarduik inbertsioari buruz hitz egiten du, baina aipatu behar da nora bideratzen den inbertsio hori, ezta? Hitz egin behar dugu externalizazioari buruz, zerbitzuen kontratazioari buruz, kontsultorien kontratazioari buruz, diru hori bideratzen da lehen mailako arreta indartzeko, arreta presentziala hobetzeko, hurbileko arreta indartzeko, ala bideratzen da enpresen subkontratazioentzako eta haien enpresa lagunen poltsikoak puzteko, hori da garatu behar duguna eta esan behar duguna ozen, ezta? Dirua nora bideratzen da inbertsio hori, bai, baina heltzen da herritarrengana ala ez, eta errealitatea astuna da, ez da heltzen eta egunero bizitzen dugu. Gai aldatuta Gipuzkoako probintzia auzitegiak agindu du, Arkaitzerrekan 2020an eta 2022an izandako isurketak batera ikertzeko, bien artean loturak ikusten dituztelako. Gaur-gaurkoz, Gipuzkoako hondakinen kontsorzioko zuzendari eta 4 enpresetako arduradunak inputatuta daude. Gipuzkoako auzitegiak ebatzi du loturak ikusten dituela 2020ko maiatzean eta 2022ko uztailean Zubietako erraustegitik Arkaitzerrekara egindako isuri kutsatzaileen artean. Eta beraz agindu du bi epaitegitan bideratzen ari diren eginbideak ikerketa bakarrean metatzeko, fiskaltzak eta gurasosek eskatu bezala. Ebazpenean auzitegiak fiskaltzaren eskariz isurketa kutsatzeien jatorria zehazteko egindako analisi, ikuskapen eta atestatuan oinarritzen da. Ikerketa geratuta zegoen azarotik auzitegian, ikertzeko eskumenik ez zutela argudiatuta. Gipuzkoako auzitegiak baina ikertzeko agindu dio 5. instrukzio auzitegiari, eta ez dagoela egiterako tarterik. Autoa irmoa da, eta haren aurka ezin da errekurtsorik aurkeztu. Gurasos plataformak positibotza jo du albistea, erraustegia sortzen ari den kutsaduraren ikerketa behar bezala bideratzen duela iritzita. Eta nabarmendu du ikerketa bateratu eta sakonagita lortu dela erraustegiaren funtzionamendu okerrari buruz. Lurpeko eta azaleko uren kutsadura oso larria eta iraunkorra eraginduen funtzionamenduari buruz. Gaur-gaurkoz Gipuzkoako hondakinen kontsortzioko zuzendaria eta 4 enpresatako arduradunak daude inputatuta 2020ko maiatzeko isuri toxikoagatik. Testuinguru honetan, larunbaten Lasarte Horiatik Zubietako erraustegiraino oinezko martxa egingo dute errausketaren aurkako mugimenduak behituta. Erraustegia airea, ura eta lurra kutsatzen lelopean Okendo plazatik abiatuko dira goizeko 11etan. Agintariei exigitzeko geldi dezatela erraustegia, ez dezatela gehiago hondakinik erre, ez Zubietan, ez Añorgan, ez Bergaran eta ez Inon. Zubietako erraustegiko errealitate kutsatzailea agerian utzi nahi dute. Horren adibidetza jarri dute Arkaitzerrekan gertatutakoa. Energia berriztagarriekin jarraikin, Nafarroak bikoiztu egingo du orain arteko energia eolikoa eta eguzki energia ekoizteko ahalmena. Energia berriztagarrien 34 parke berriri baimenak eman da, 17 parke eoliko eta 17 eguzki parke eraikiko dituzte, Udane Arbeok azalduko digu. Nafarroak bikoiztu egingo du orain arteko energia eolikoa eta eguzki energia ekoizteko ahalmena. Energia berriztagarrien 34 parke berriri baimenak eman da, 17 parke eoliko eta 17 eguzki parke eraikiko dituzte. Urren ez urren 420 megabat eta 894 megabat ekoiztuko dituztenak. Instalazio horiek 1314 megabateko potentzia izango dute orotara. Creo que Navarra está haciendo una apuesta real por esa transición energética. 34 espedienteek Nafarroako gobernuko organo eskudunek emandako ingurumen eta hirigintza bateragarritasuna dute, eta aurretiazko administrazio baimenen jasota daude. Gainera parke eolikoen kasuan 3 martxan jartzeko akta dute jada. Alegia Buñuelen joango den Pestrez parkeak, Kabanillasen eraikiko duten Serralta parkeak eta Orkoiengo parkeak jaso dute martxan jartzeko oniritzia. Aldiz 50 megabat baino gehiago ekoizten dituzten azpiegiturei eta herrialde bat baino gehiago hartzen duten parkei, Espainiako Trantsizio Ekologikoko Ministerioak eman beharko die baimena. Orkoiengo parkean jarri dute azpimarra, izan ere parke esperimentala izango da, enpresa jabeak esperientzia hartzeko etorkizunen Nafarroko energia berriztagarrien ekosistemaren lehiakortasuna hobetzeko. Dena denez da horrelako lehenengo parkea, Alaizkoan ere horrelako beste 6 aerosorgailu daude.
Bestalde Korraldel Molino bat izeneko parkea hibridoa izango dela azpimarratu dute. Energia eolikoa eta eguzki energia batuko baitituzte. Era horretara elektrizitate gehiago sortuko du parkeak. Orain artekoei 34 energia parke hauek batuta, 2700 eta 407 megabateko izteko ahalmena izango du Nafarroak, eguzki panel eta aerosorgailuekin. Enba sindikatuak todo banaketa katea salatu du, elikadura katearen legea ez betetzeagatik. Jakinarazi duenez, esnea ekoizpen kostuen azpitik saltzen ari da, zehazki Euskal Herria markako litro esnea 0,49 euroa. Noar batean ere, enbak azaldu du esne marka horren bibider bat, eskaintza berezi bat ari dela egiten banaketa kate hori, eta horren ondorioz litro esnea prezio horretan geratzen dela. Horren inguruan hitz egiteko, Xavier Iraola enbako koordinatzailea daukagu pantailaren bestaldean, Gabon? Gabon, bai. Bueno, esan dugu dagoeneko, ez? Gogorarazi duzue baita ere ohar horretan, orain abeltzainak azken 2 urteetako galerei aurre egiten ari direla, beraz, abeltzainen egoera larria dela esan dezakegu, ez da? Bueno, esan beharra dago, esnezalea diren abeltzainak edori azkeneko 2 urtetan oso egoera larria bizi izan dutela. Argi eta garbi esan dezakegu 2 urte hauetan galeratan jardun diela. Nunbaitetik laundu balimatzaile izan da administrazio erakundeetatik izan diguntzai. Hoiei esker eutsi zaie, baserriei eta esnebeiei, baino orain, merkatuak pixka bat esneak merezi duen prezioa ordaintzen hasi denean, orain berriro hasi die horrelako momentuk eta horrelako ekintza guretzako arriskutsuak, 0,49 eskainiz. Horrek ez du esan nahi koizle horiek bertako Euskal Herria esnea egiten dutenak prezio jetxi zaienek. Esan nahi duna da, elikagai katearen legeak esaten duena, hau da, kate horretako, kate begi guztiek dituzten kostuak gutxienez estali egin behar dituztela, orduan, prezio horrekin ezin da estali. Zen, argi dugu, ez dutela estaltzen ez eta ez baserretarrak jasotzen nahi dien prezioa, horren gainetik, 0,60, 0,61 ingurun, bueltan, ez eta industria, ez distribuzioko kostua. Beraz, argi dago, kasu honetan, horrelako ofertekin, esnea amutzat erabiltzen dela, beraien dendetara erakartzeko, baina bestetik, katearen legea ez ala betetzen, barkatu. Hori da, bai, elikadura katearen legea ez betetzea gainera, ez, abeltzainen lana arriskuan jartzea edo horrelako definizio bat dela esan dezakegu, eta horren aurrean zuek zer egingo duzu, esan zenuten baita ere pasaden astean Eusko Jaurlaritzan salaketa bat jarriko zenutela, hori aurrera eraman duzue? Bai, jarri deu, salaketa jarri deu, ze azkenen, gure helburua da horrelako eskaintzekin amaitzea, eta ez daiela beste inor horrelako ofertekin hasi. Hori da gure helburuen nagusia. Helduleku ez zein da, esnea katearen legeak esaten du horrelako eskaintzak egiterakoan, ondo azaldu batzaiola konsumidoreari zergatik egiten dan, eta zein dan helburue, eta ea justifikatuta dagoen ala ez. Eta gure ustez ez dago justifikatuta, eta gaina horretaz aparte, beraiek gu jakin izan deunez, todokok esaten dute, esne hori iraungitze data oso gertu zuela, baina hori ez da arrazoi nahikoa, arrazoi hori ere konsumitzaileari ere jakinarazi bertzaio, barkatu, behaien propagandan eta behaien kartelerian, eta hori ez da egin. Eta orduan, gure ustez, ez da bete legea, eta ez da bete ere konsumitzaileari eman bertzaion informazioa.
Prezio ez ezik, Xabier, lehorteak ere abeltzainei bete-betean eragiten dien arazo bat da, ezta? Prezipitazio eskasi handia dago, temperatura altuak dira, nolako uda aurreikusten duzue? Kaskarra oso zaie. Ze azkenen abeltzainek beraien elikaduran oinarrie etxeko belarra da, eta lehortea edo temperaturak eta ur eskasia horrela jarretzen bali madu, deno dakeu belardiak gorritu ingo diela, eta belar ekoizpena desente jetxiko dela, eta horrei osatzeko dau zereala eta forrajea. Eta ja, zerealana ez, baina haidie zantzuk entzuten edo hotxa entzuten zerealana jetxiko dela, baina forrajena ja suministro hori kartzen duten etxeek, eta komertzialak eta hori dana, esaten ditzailue, hori, datoren udazkenen barkatu, ez dela forrajerik izango. Eta ganauzalen arteko informazioen artean ere, argi asko dakeu, bai Burgos alden, igual Karrantzaldea zerbitzen duten komertzialek eta hori dana, esaten nahi ez dela hartorik izango, edo oso gutxi izango dela, eta izu sekulako prezioan, eta gero bestetik, beste zonalde batutan jasotzen den artoa edo alpapa eta horrelako gauzak, bai Naparroko parte baten eta Aragoien eta Katalunian edo hori, deno dakiu egunero entzuten aigea Aragoien eta Katalunian zenolako lehortea eta erregarioa debekatzen nahi dela. Eta orduan, erregario gabe horrelako forrajerik ez dago. Orduan, oso panorama beltza datorkigu, bai udaran bertako belardietan, baina baita ere udazkenare begira forrajean dagokionen. Ikusten ditugu klima larrialdiak dakartzan arriskuak eta baita ere arazoak. Ia aurrerantzean euri pizkatxo bat botatzen duen. Mila esker, Xabier, gurekin egoteagatik. Eskerrik asko zuei, arreta matet. Eta iragan asteburura begira jarriko gara une batez, izan ere, aldarri handiko manifestazioa izan zen Iruñean Erdiz Bizirik plataformak deituta, Leire Martínez. Larun batean, Erdiz Bizirik plataformak antolaturik manifestazioa izan zen Iruñako karriketan barrena. 2000 lagunek parte hartu zuten Magna Magnesitas enpresak Baztanen eraiki nahi duen meategi proiektuaren kontra. Landa eremuaren defentsaren lelopean, Erdizko meategi proiektua galaraztea eta bertako herritarren iritzia errespetatzea eskatu zuten. Eta salatu dute, horretaz gain Nafarroko gobernuak ez duela tramitazioa bertan bera utzi nahi. Hainbat alderdik, sindikatuk eta kolektibok babestu dute proiektua eta Erdiz Bizirik plataformak aurrera jarraitzen du. 2000 lagun elkartu dira Iruñean Erdiz Bizirik elkarteak meatze proiektuaren aurka deitutako manifestazioan. Landa eremuaren defentsan lelopean Erdizko meatze proiektua geldiaraztea eta herritarren iritzia errespetatzea eskatu dute. Gure lurrak direnak enpresa pribatu batein manai zaizkio bere interes ekonomikoak nolabait bermatzeko eta argierak utzi nahi dugu guk hau ez dugula nahi, ez dugula hautatu eta honen kontra egonen garela eta indarrak behar ditugula bildu olako proiektu suntsitzaien kontra aitzeko. Gogora dezagun Magnesitas Navarrasek 2022ko uztailean Nafarroko gobernuan Erdizeko meatze proiektu aurkezteaz gain proiektu hori udalez gaindiko eragina duen sektore proiektu gisa izapidetzea ere eskatu zuen. Eta Magnesitas Navarrasei eran nahi diogu hemen egon garela, aintziran egonen garela, eta ez dugula olako makroproiektu suntsitzailek onartuko, Baztanen ez inon. Honen aurrean hainbat alderdik sindikatuk eta kolektibok ere babestu dute proiektuaren aurka asteburuan egindako manifestazioa. Lurraren nazioarteko eguna aprobetxatuz, oztopo guztien gainetik Nafarroako landa inguruna bizirik eta indartsu dagoela erakutsi nahi izan zuten antolatzaileek. Nafarroako gobernuei eskatu nahi diogu herriari hitza ematea, ez gainetik pasatzea, Baztandarrek erabakiko dugu zer nolako baztan nahi dugun. Hortaz gain ere Nafarroako gobernuak obligazioa du Erdiz Natura 2000an eta zaindu beharreko eremu izan da zaintza espazio hori edo esparru hori eta ez du egiten, eskatzen dugu hori egitea
eta UGPA tramitazioa bertan bera uztea. Erdiz bizirik plataformatik azpimarratu dutenez, Baztan Ibarra Nafarroako lehen sektorari eusten dion eremu nagusietako bada, eta erdiz funtsezkoa da maila horri eusteko. Horregatik salatu dute proiektu honek arriskon jartzen duela belaunaldiz belaunaldi iraunkorra izan den bizimodua. Nafarroako Lizarraldeko landa eremuan dagoen Zumadia eskola txiki geratu da ikasle eta irakasleentzat, izan ere, 5 klase izatetik 8 izatera igaroko dira datorren ikasturtean. Leire Martínez. Nafarroako Lizarraldeko landa eremu eskola txikia da Zumadia. Abartzuza herrian kokatua dago. Duela urte gutxi eraiki zuten eta 5 gelendako prestatua zegoen, baina irailean 8 gela izanen direla aurre ikusi dute. Ikasle eta irakasleak pilatuta izanen dira beraz eskolan. Gurasoek hezkuntza departamendura jo dute, baina erantzunik jaso ez dutenez, guraso plataforma bat sortzea erabaki dute inguruko eragileekin. Zumadia Abartzuza landa eremuko eskola da. Lizarraldean kokatzen da Zumadia eskola eta bertako familiak kezkatuta daude ikasle kopuruaren igoeragatik. Eta ondorioz, eskolak bizi duen espazio faltagatik. Eskola 5 talde biltzeko eraiki zen, 2 aurrezkuntzan eta 3 lehen hezkuntzan. Eta datorren irailean, 8 talde aurre ikusten dira espazio horretan bertan. Zumadia eskolako familiak arduratuta daude. Ikasle kopuruaren igoeragatik gure eskolak bizi duen espazio falta dela eta. Espazioa funtsezkoa da kalitateko hezkuntza bermatzeko. Eta agerikoa da, baldintza horietan, hezkuntza proiektu ezin dela fundamentuzko kalitate parametroetan garatu. Horretaz gain, hurrengo 5 ikasturtei begira egiten dugun aurreikuspenak esaten digu errealitate berberarekin jarraituko dugula. Hilabete haunitz pastu dira, hezkuntza departamentuan honen berri izan zuten lehendabiziko alditik. Sobera denbora, erantzun ofizialik jaso gabe. Biztanleria galtzeko joera pairatzen duen landa eremu honentzat, bere biziko garrantzia duen osagaia da eskola. Arazo hau konpontzeko borondatea eta elkarlanerako prestutasuna plantan ezarri dute gurasoek. Horretarako, elkargune eta lan tresna izango den plataforma bat sortzeko asmoa azaldu dute. Xedea, Zumadia eskola zaindu eta zonaldeko eragileekin bat egin. Kulturarlora salto egingo dugu. Orain izan ere Nafarroako gobernuak Irulegiko zona arkeologikoa interes kulturaleko ondasun izendatzea erabaki du. Gune arkeologiko hori gazteluaren hondakinek eta aurreko habitat protohistorikoak osatzen dute. Eta Araban apirilaren 27an San Prudentzio egunaren bezperan danborrada protagonista da. Arabako danborradak provintzia plaza urtero girotzen du. Danborrak, majoretak eta kantinerak biltzen dira egun berezi horretan. Apirilaren 28an berriz Armentiako erromeria da, gastronomia da nagusi egun horretan eta batez ere barraskiloak. San Prudentzio Arabako lurraldearen zaindaria da eta ohorezko jaiak apirilaren 27an hasten dira, hots jaiegunaren bezperan. Egun horretan, arratsaldean provintzia plazan danborradaren erretreta izaten da.
Danborrak, majoreteak eta kantinerak biltzen dira eta plaza girotzen dute. 2019an, Jose Maria Bastidak danborra da zuzendaria izateari utzi zion eta Leire Betolatzak hartu zuen lekukoa. Bueno, pues ez beteta, ez? Berri hori izan zen niretzat, alaitasun betetaz sentitu nintzen, eta emakumea izateari, nin beti esaten dut naturala hartu nuela, ez? Azkenean prozesu naturala izan da, danborradan ez dakizen bat urte daramat parte hartzen, eta azkenekoa izan da danbor nagusia izatea, ez? Eta lehenengo emakumea naiz, baina, bueno, referentea bezalakoa, emakumeak referente bezala ikusten banaute, ondo, hobeto, emakumeak behar ditugu referenteak. Eta hartzen banaute referente bezala, oso ondo. Bueno, ni hasi nintzen, danborrada txikikoen, eta nire aitak elkarte batean zegoen, nire aitona baita, eta esan zidaten, nahi alduzu parte hartu danborradan, eta hasi nintzen horrela, Apirilaren 28an berriz, erromeria egiten da Armentiako zelaietan. Jai giroa maiatzaren batera arte luzatzen da. Egun horretan, estibalizko santutegira igotzen da. Santutegian patata tortilla lehiaketa, Euskal Herriko kirolak eta urrezkoa eta dantza txapelketak antolatzen dira. Danborrada hunkigarria izan zen, ez? Azkenean, emozioz beteriko eguna izan zen, berriro aurpegiak ikustea, beste jendearekin topagunea izan zen, ez? Ez dakit, azkenean 2 urte pasa ziren, entzegurik gabe, hemen plazan egon gabe, jo gabe, abestiak entzun gabe, izan zen hunkigarria. Bueno, 250 pertsona edo ateratzen gara danborradan, gutxi gora bera, Baina maite dugunok San Prudentzio jaia, Armentiako erromeria edo danborrada, da gure data seinalatua, ez? Garrantzitsuena. Bizitzen dugu, urtero gure jaia San Prudentzio bizitzeko, ez? Koldo Izagirrek zaldi bat iesgarrezko zelaian liburu aurkeztu du Donostian. Euskal Prentsan 1869tik 2000 urtera bitartean argitaratu diren kronika gogoangarriak bildu ditu idazleak argiarekin. Argiak kaleratu duen zaldi bat iesgarrezko zelaian liburua aurkeztera etorri gara. Pazientziaz, saiakera bat baina gehiago egin izan ditugu proiektu martxan jartzeko eta bueno, azkenean lortu dugu. Kronika genero hibridoa da. Kazetaritza da nolabait, baina kazetaritza narratiboa, berezia da. Ez du fikzioa onartzen. Kronikan ez dago fikziorik. Baina, ezinbestekoa du errealitatearen zentzu artistikoa. Zentzu artistiko batetik idazten da kronika. Eta kiroletan emakumeen lasterketa maiatzaren 21 izango da Gasteizen. 3000 emakumek Gasteiz zeharkatuko dute 5,5 kilometroko ibilbidean. Parte hartzaile guztiek 0,6 zenbakia eramango dute dortzalean. Zenbakia indarkeria matxista salatzeko telefono zenbakia da.
Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan Jon Rementeriaren Gernika bizirik kantuarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Hoiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Bihar arte. Erbesteratutako umeek aspiraturiko hizkuntzak jazarritako nortasunak errausturiko duintasunak inauziriko etorkizunak keak oroitzen digu suak pizturik dirauela keak oroitzen digu Gernika bizirik dela berreraikitako bizitzek berriz landatutako ametxek iraupen ohitura berriek menderak aiziren pertsonek keak oroitzen digu suak pizturik dirauela keak oroitzen digu Gernika bizirik dela keak oroitzen digu suak pizturik dirauela keak oroitzen digu Gernika bizirik dela Earrizko hormen azpian urteratuen markadetako isiltasunak diosku ozen begiak mutu dirauela azaleratu behar